Mutilak, iritsi daguna. Gaur bai ala bai, Mirentxuk ezagutu behar nago. Terretarako, plan bat pentsatu dut. Oso listua ez Josu Añaki. Baina goazen arira. Mirentxu lagunekin egongo da. Eta denak erditik kentzen lagundu behar didazue. Nor ligatuko du bere lagunarekin? Ados. Zuzeu. Eta zuek biak, inguruko mutilak, desagertarazi. Bai? Dena argi? Bai! Taberna sarreran, tabako makinaren ondoan, lagun batekin izketan. Ilu kontatu eta ikonik bat lagunduta, zurrana gerturatu nintzen. Hau bater motos, haizu nola deitzean, polita kamiseta. Esaldean zoak, urduri esan izkizunak, pentsatzen nuena ordea. Zure hilerentzan, beti berretan, irripako xoan, galdu nahi dute, denbora gelditu, bildurra baztertu, bazpaingo dioiei, koloreak endu. Abesti hau, den hau asko motibatzen, ez daiz esate gustatzen. Nirea musiko nada, txorakereak, urduri esan izkizunak, pentsatzen nuena ordea.